Larunbat gauean gertatu zala, kale nagusian Ondarretik ikastetxe parean egon zen leherketaren ondorioz ia 24 orduko ur zerbitzuen etete bat egon zala, auzo asko eta bizilagun asko afektatu zituena, larunbat gaueko 10:00-tik igandeko arratsaldeko 6:00 bitarte edo. Horrek suposatzen dut guztiarekin, bai bizilagunak eta sostalaritza, eta orduan larunbat gauetik astelena bitarte ere herritarren kexuak eta izan ditugu eta zitzaigun zerbait komentatu behar genuela, ez? Badakigu arazoa zaharra dela, horreko legegintzaldian desentetan tratatu izana, orduan ezin izan zitzaion konponbide bat eman, eta horrek ekarri duen izan da, azken urte honetan arazoak okerrera egitea. Zehazki 2015 urtean, ez eta hori indikan irailean egon, ja balantza moduko bat eskatu genuen zerbitzuen departamentuan, guztailean zerbitzuen batzordean ere aurkeztu genuena, eta kostea handia izan da, 20 matxura egon dira 2015 urtean, eta horrek koste handia izan du. Bai, kostea batetik ur zerbitzuri gabe uzten ditugulako behin eta berriro herritarrak eta enpresak eta zerbitzuak, horrek duen inpaktu soziala eta ekonomikoa ere kontutan hartuz, bestetik matxura badagoen bakoitzean ur galera handia izaten dugu, matxurak irauten duen bitartean, moztu eta barra gertatzen artean, eta ondoren dago konponketak egitea. Orduan, konponketetan 2015ean soilik 64.000 euro gastatu ditugu. Orduan, honen aurrean, arazoa zindan badakigu, uste dute horretan badagoela adostasun bat guztien artean, baina honen aurrean zer egin ez. Orduan, guk gaur bintzat adierazpen txiki bat egin genuen, gaiaren gainean, gaudela batetikan, udalangileen lana azpimarratu eta gure ipatu nahi genuen. Entzun ditugu, irakurri ditugu, beraien kexak, eta haserrea eta nekea ere ulertu eta konpartitzen ditugu.